Kaixo, ongietorriak Aiaraldea komunikabidearen zuzeneko berri batera. Zuzenean gaude, 10 minutu berandu hasi gara. Eta, gaur Euskaldunentzat elementu oso garrantzitsua den gai bat landuko dugu, korrika, hain zuzen. Dakizuenez, martxoaren 31an eskualdetik abiatuko da 22. edizioa. Eta, eskualdeko zenbait eragile hartu ditugu faktoriako oholtzara igotzeko, eta eurekin solasteko egitasmo horri buruz, korrikari buruz, eta bakoitzak bere ikuspuntutik. Alde batetik daukagu Urtzarrasti, korrikaren sortzaileetako bat, Maite Berluzea, egun irakaslea, aekan, Angela Rico, furgonetan gidaria, eta korrikaren edizioa barrutik bizi izan duena, eta azkenik Asier Amondo, kasu honetan korrikaren antolatzailea nolabait esatearren, ez? Eta, hasiko gara, lehenengo galdera izango da zuentzat guztiontzat. Zehazki, zergatik da berezia zuentzat korrika, eta, ze etortzen zaizue burura hitz hori entzuten dozuenean. Hortza? Niri korrikak ekartzen diana burura bai zuzetan euskal neskatila bat. Badakit euskera garbian korrike izan beharko litzatekela, baina korrika euskal neskatila, eta gainera urtetik urtera gazteago dena. Niri korrikak sortzen dit maitasuna, eta sortzen dit, agure zarren eta aitonen historia zarrak barriro burua etortzea. Berto, Maite, zure kasuan, zer da korrika? Niretzat korrika, lehenengo eta behin, aekan irakasle lan egiten dut, beraz, niretzat oso berezia da korrika. Euskal Herrian egiten den ekintzarik potentena, euskararen alde, eta guk antolatzen dugu, beraz, gauza oso berezia da guretzat. Niri korrika hitza entzuten dudanean, burura datorkit, ilusioa, hori hortzak esan duen bezala, maitasuna, ez dakit, zirrara, baina baita lana, ardura, kezka ere. Aipatu dudanagatik, prestatu eta antolatu behar dugulako. Beraz, mota guztietako sensazioak eta sentimenduak sortzen dit korrikak. Nik gauza bera esango nuke, ilusioa, alde batetik, eta transmisioa, ez? Nik beti izan dute korrika hitza entzuten dudanean, beti etortzen zaite burura txikitako eskolan bizi izan dakoa. Zenolako kariñoa jartzen genion peto egiteari, marra ez ginen irteten, gero izaten genituen eskegita, estolesteko, eta hori etortzen zaita askotan burura. Eta gero, korrikan bizi izan dakoa, irakasle ibili nintzenean, eta furgonetan ibili nintzenean ere bai. Niri neure oraintze bertan buruko mina, baina, hori pasatzen da. Zergatik dio dana, egia da, ez dut errepikatuko askorik hauek izan duten guztia, ez? Korrika euskararen alde Euskal Herrian egiten den ekimenik handiena da, zalantza daukat ere ez ote den Euskal Herrian egiten den ekimenik handiena, esan nahi dut, uste dute ekimen gutxi gainditzen dutela korrika, eta ez dakit baten bate gaindituko luken, nik uste dute handiena dela zalantza barik. Eta kartzen dena da, bizipen guzti horiek, zirrara, emozioa, negarra, barrea, dena, korrikak dena dauka, baditu oso momentu unkigarriak, baditu oso momentu bereziak, baditu momentu zirraragarriak, eta hamaika gau horietan eta 10 egun horietan ematen diren sentimenak, zin daitezke 2 minutan laburtuz, seguruenik kilometro bakoitzan
bakoitzak sentimendu ezberdin bat biziko du, modu batean biziko du, zure herritik pasatzen denean modu batean bizi duzu, amaituko denean Donostian modu batean biziko dugu, hasiko diren Amurrion beste modu batean biziko dugu. Orduan korrika bada sentimenduen bilgune amalgama oso bat non ematen diren denak. Aipatu duzu ez, norberak modu batean bizi duela, zer espero duzue aurten eta Amurriotik abiatzen da, eskualdetik abiatzen da, eta nola hartu duzue albiste hori ez, hemendik hasiko zela? Hombre, nik espero dut eta ziur nago korrikak barriro gainditu egingo duela orain arte izan duen harrera, askoz gehiago izango da. Gainera, korrikaren gozea dago orain, korrika pandemia gaitik ez da egin pasaden korrika bigarrena etzen egin, orain egingo da, eta horrek korrika gozea esarri dugu Euskal Herrian da, nabari da, jende guztiari da korrika da bilela gora bera eta bar. Eta, posgarria da eskualdetik ateratzea, uste lehenengo aldiz, ez da inoiz atera eskualdetik, nahiz eta euki dituen eskualdeko entxufeak korrika antolaketan, baina ez da inoiz atera eskualdetik. Beraz, posgarria, hor ondoan, han egongo gara, korrika hasieran Amurrion. Baite, zure kasuan, gainera, oso berezi izango da hortengoa. Ni beti esaten dut, momenturik unkigarriena bizi izan dudana korrikan izan zen, hasierrekin batera, azken kilometroa egin genuen zera ora, ezta? Baina uste dut aurtengoak gaindituko dut hori. Bai, Amurrion, lehenengo kilometroa egitea, zerbait oso berezia izango da. Hori, ezin dut ukatu. Bani bat natorrez, Maitek esan duenarekin, gure eskualdean hasiko da, jende asko espero da, eta jendea ilusioz dago, orduan ondo joango da, seguro. Nik apurtze bat urtzaren hildotik, ez? Korrika gozea dago, jendea gogo da, leku guztietan ikusten duzu zenolako harrera egiten ari zaizkion korrikaren ekimenei, bai kulturalari, bai omenaldi ekitaldiari, bestelako kontu askori, eta, ere esan, Amurrion etxe ondoan hasiko da. Zin posa bagon behar dugu, azkenean eskualdean hasiko dalako, urtzak esan duen moduan entxof asko izan ditugu, baina orain arte ditugu baliatu, aurten, aberzo zertokatzen zaigun, eta nik uste hori, danok ere gogo garela noiz helduko 31 Amurrira hurbiltzeko, eta korrikaterako da arrakastatzu, eta maituko da arrakastatzu. Da orain, banan egingo ditu galdera batzuk. Maite, zurekin hasiko gara, ezagutu nahi dugu apur bat, irakasle baten ikuspuntutik zenolako eragina dauka korrikak zure eguneroko jardueran? Nola eragiten dio? Saiatzen gabe eragiten dio, ez? Alde batetik saiatzen gara, bai eskolak eta bai euskaltegiak eraman behar duen martxa, ahalik eta gutxien eragitea korrikaren prestaketak horretan, ez? Baina, zalantzarik gabe, korrikak egiten dena da, lana handitzea, ez? Eta, horretan eragiten duen lan ordu pila bat sartu behar da, prestaketan, eta ritmo normala nolabait oztopatzen du, ez? Gauza gehiago, gauza asko egin behar dira, prestatu, eta hori konpaginatzea klaseekin eta eguneroko ritmoarekin, batzuetan, saiatzen gara alik eta gutxien eragiten, baina batzuetan, ezinbestean, gertatzen da. Hasiera, aipatu da antolakuntza, zehazki zure kasuan, zer nolako behar ditu korrikak, hasteko eta bukatzeko, eta zeintzuk dira egitasmoari egokitzen zaizkion helburuak? Helburuak berberak dira, orain dela 42 urte genituen helburu berberak.
tristea da, baina Holanda, ez? Azken batean, korrika, sustapen ekimen bada, Euskaren aldeko ekimena, non Euskara sustatzea duen helburu Euskal Herri osoan zehar, horregaitik Euskal Herri oso hartzen du aintzat, eta ez da gelditzen gauta egun, alik eta toki gehienetara heltzeko, baina, oraindik ere, helburu ekonomikoa ere badu. Helburu ekonomikoa ere badu, urratz batzuk bai eman dira administrazioen aldetik, ez? EAEn aurtengo finantziazio marko berriarekin, bai, gauzak hobeto daude irakasle garen ontzat eta, baina oraindik ere arrakala batzuk badaude Nafarroan eta iparraldean, eta korrikak laguntzen digu, arrakala horiek ez daitezen arrakala izan, eta gure artean berdintasun eredu batean funtziona gaitezen, eta atarratzen dagoen euskaltegia, burlatan dagoen euskaltegia, eta Laudion dagoen euskaltegia, baliabide berberak izan ditzagun danok ere, euskara eskolak emateko. Orduan, 40 urte pasatu dira, edo 42 urte pasatu dira, gauza asko lortu ditugu, oraindik ere euskararen erabileran ere urratsak eman behar ditugu, eta korrika horretarako importantea da, baina ez du euskara salbatuko korrikak, gauza asko egin behar dira administrazioen aldetik eta norberaren bidetik, enpresa mundu asko edo jende askoren gana heldu behar da euskarak aurrera egin dezan, eta helburu horiek bizirik diraute gaur egun, orain dela 42 urte jarritako helburu horiek bizirik diraute, eta helburu horiek egun batean egikaritu beharko ditugu. Helburu horiek aipatu dituzu, Urtza, zu egon zinen lehenengo urrats horietan, zu zaude sortzaileen artean, eta zaila bada ere, Euskal Herrian imaginatzea, Euskal Herrian egon zen garai bat, zein ez zegoen korrikarik. Nola bururatu zitzaizuen, korrika antolatzea, nola izan zen ideia hori mamitzaren prozesua, edo? Orduan Euskal Herrian ez zegoen gauza askorik, ez zegoen korrikarik, egia da, ez zegoen telefono mobilik, ez zegoen internetik, ez zegoen ordenagailurik, telefono hitz egiteko kabinak zeuden dirua sartu eta horrela berbaiteko, eta beste mundu bat zen. Bagento zen, diktaduraren bukaeratik, bagento zen, ondino gauzak erdi horra zeuden horrengoz ere, baina orduan gehiago, eta gertatu zen orduan gau eskolak zirenak nagusien euskalduntzerako zeuden zenbait talde biltzen hasi ginen, eta montatu genuen orain ezagutzen den AEK hastapenetan Euskal Herriko AEK da Euskal Herriko Koordinakundia, lehenengo izan zen Bizkaikoa, eta gero besteak, eta gero Euskal Herrikoa burutu zen. Eta, klaro, orduan ez genuen ez da pesosarik, ez genuen ezer diruri, matrikula txiki bat ordaintzen zen, matrikulak ez zuen ez tarako ematen, eta aiztuta nire burua emeretzi urtean ibili ginen AEK antolatzen. Konturatu ginen dirua behar genuela, eta orduan erabaki zen kanpaina bat egitea edo dirua biltzea. Eta ni kasualitatez orduan ekonomia ardura dudan nintzen AEK-an, eta Juan Jules zen arduran orokorra da, esaziatzu urtza atera izu dirua. Zegoen kanpaina badutzuk eginda zeuden, bai euskarari existitzen zuen, ibilaldiak existitzen zuen, kilometroak existitzen zuen. Araba euskeraz naiz ondo gogoratzen, ustot korrika eta gero izan zen. 81 batean uste dut lehenengoa. Eta, hori aritu ginen. Problema pila bat, Euskaltzaindiarekin, bai euskarari dala eta ez, orduan Euskaltzaindiaren atal bat ginen, ni gogoratzen dut, da ez da,
Bueno, ez da kritika, bai, kritika da. Osea, guztu kostatu zitzaidala gehiago Euskaltzaindiaren baimen guztiak hartzea Bizkaiko gobernadore zibilarenak baino. Baina, bueno, horrela gauzak, hasi zen hasi ginen kanpaina bat burutzen. Ez genekin ze kanpaina egin, eta genuen egin zerbait desberdina. Eta orduan ateratzen ideia, Euskal Herri guztia leku batetara eramatea, bai Euskalarin Samamesen egin zen moduan, kilometroetan egin zen moduan, ibilaldian egin zen moduan, kanpaina ekintza Euskal Herri guztira eramatea. Eta hor, montatu genuen talde bat, egon nien, hile pila bat ideiak bilatzen eta zelan egin, eta hori banez gogoratzen, baina korrika parto bat izan zen, 9 hilabete behintzat egon ginen horren inguruan. Eta, sortu zen talde bat, bilatu genuen jendea, orduan zeuden batzuk Bilboko jaietan, jai berriak egiten parte hartu zutenak, eta zeuden bai Euskari kanpaina aurrera atera zutenak, Aurmaneko jendea, eta esaten du zeuden, uste dut taldearetatik 3 geratzen garela gitxi gora bera, beste guztiak paso egin dute, bizitzaz paso. Eta, klaro, horretik zen du lehen, abunek Aitonaren historia zaharrak ematen duela, baina, jarraituko dut historia zaharrarekin, eta, hor talde haietan hori egitean, izan zen pertsona bat, Josepe Zuazo, gero oso astutako pertsona, hil egin zen, ez da korrikata denbora askora ez, 5-6 urte, 5. korrikan, 5. korrikan inguruia hil zen Josepe. Horrek, dano bilatzen ideiak eta bat, topatu zuen, Bilbon egiten zen, Club Deportivo Bilbaok egiten zuen Bizkaiari buelta releboka. Zaben, koño, Euskal Herriari buelta releboka. Hasi ginen horreri, bueltak ematen eta eta egia esan zeuden problema pila bat, logistiko problema pila bat. Batez ere non gelditu, gero zelan lo egin, zordutan ateratan, eta diskusio horretan, berotu ginen pixka bat, eta esan genuen, behar bada ez dugu gelditzen, gauta egunez. Eta idea hori burutzen jarraitu genuen, hortik aurrera planteatu genuen, kanpaina burutu genuen, beste egun pila bat, kanpaina burutzeko eta ikusteko, eta gero kilometroak egin behar ziren neurtu eta baina, egin genuena izan zen, Euskal Herriko Batzorde Nazionalean presentatu nuenik, julenan zegoen, bere irribarria hori ikusten dut, eta gehienak esan zidaten, burutik geunden. Orduan, esan nien ez, korrika batzordean jende guztiago egon da, eta jodera egin dugu, eta Lourdes Mendinoetan, Nafarroko ordezkariak buru belarri bultzatu zuen, da astiro konbentzitu genituen Gipuzkoarrak eta Arabarrak. Eta horrela jarri zen korrika, horrela jaiosi izan zen korrikaren ideia horrela. Onartu zuen aekak, esan du, aurrera berarekin. Eta gero hor, beste danodaki zuen moduan, problema logistiko guztiak eta korrika bat montatzea ekartzen duen lan guztia. Zer gertatzen da? Korrika hartan, zu ja 3-4 korrikatan arduradun izan zara, ez? Ni uste nirekin empata ingo duzu, aurten edo datorren urtean, enago ziur. Denengo korrikak niri jauzi zaizkidan bulu gainean. Baina, zeuden orain zeuden medioak, kotxeak, geureak erabiltzen genituen, bigarren eskuko kotxeak, eta furgoneta batek utzi zuela, eta hola. Eta abiatu zen, eta esan dudan moduan sorpresarik handiena izan zen behar bada, llegatu zela, bukatu zela. Korrikak gero izan ditu gora berak, bigarren korrikan egon ziren boikot antzeko batzuk, burutu genuen, alanda guztire bigarren korrika ondo atera zen, 3. korrikan ikusi zen hori geldi ezina zela. 3. korrikan ikusi genuen hori geldi ezina zen, eta hortik aurrera gaur arte, eta bihar arte, eta etzir arte, eta horrela jarraituko du. Nik uste dut esan duzunez, ekintza handiena da, Euskal Herrian egiten den ekintzaik handiena, eta jarraituko du, sigur nago.
nik gainera hitza uste dut gaur egun ez dugula irudikatzen Euskal Herria korrika barik. Esan nahi dut, hor dauden helburu ekonomikoak, sustapen helburuak lortuta ere, gaur egun ezinezkoa litzateke pentsatzea Euskal Herri bat dagoela korrikarik ez duena. Nik uste dut hau etorri dela eta geldituko dela betiko. Bai, zurekin nago, Osea, lehenengo korrikatan, bai, kanpaina egitea, Euskaren aldeko kanpaina oso garrantzizkoa zen. Garrantzia handiena dirua biltzea zeukan lehenengoetan. Gero hori aldatzen joan egin da, eta behar bada, ailegatuko da momentua dirua biltzearena, eta ojala, zen lehen bai lehen izatea, ez dela behar izango dirua biltzea. Behar bada, kanpaina bera mantentzeko, baina hori ez da izango korrikaren amaiera. Korrika euskararen jaia jarraituko du, nire iritzian, horrela ikusten dute. Eta nik jarraituko dut kilometro bat egiten, orain arte guztietan egin dut. Lehenengotan azkena, baina oraingoz, bueno, kilometroa ez, hori ja alabak eta horiek egingo dut, nik kilometro bat ez dut egiten, ez da goiti bere ere, baina bueno, baina hasi egingo dut. 300 metroko. Bueno, ipatu dugu furgoneta, ipatu ditugu logistika arazoak. Angela, zu egon zara furgonetan. Nolakoa da furgoneta horretan egotea? Egon gara saioa hasi baino lehen aipatzen, apur bat, menpekotasuna sortzen duela furgoneta horrek, ez daki ze daukan furgoneta horrek. Eta orduan, azalduko diguzu zer den? Bai, noski. Ni joan nintzen furgonetan, okerraz banaiz, 20. korrika, orain dela 5 urte, Asier, bai, 5 urte. Eta, izugarria izan zen, izugarria. Nik pentsatzen nuen, deitu zidatenean, pentsatzen ni joango naiz, txikitan hainbestetan, ikusi izan dudan furgoneta horren barruan, eta, baina ez nintzen oso kontziente. Geho gogoratzen naiz Otxandiotik atera zela, eta ara heldu goizean, eta esan nuen, baina ni non sartu naiz. Hau jende guztia nola antolatuko dugu. Izan zen pixkat urduriak hartuta, ez da? Baina, gero sartzen zara Gran Hermano moduko batean, azpimundu batean, 10 egun, deskonektatzen duzu erabat, ze bestela ezinezkoa da, desordutan zabiltza, gozaltzen duzu gauak 10etan, bazkaltzen duzu arratsaldeko 6etan, txanda maitzen denean. Txandak oso luzeak dira, oso luzeak. Eta txanda horietan, egiten genuen denetarik. Gidatu, mikroan esatari, behartzena, bokaten bila joan, edo atzeko furgonetan laguntza barbazen, pixkat denetarik. Eta, horrela, bai dauzkat argazki batzuk buruan, orain egon ez pentsatzen, oso, batzuk unkigarriak, beste batzuk posgarriak, beste batzuk denetarik, ez? Baina igual, baten bat azpimarratu beharko banu edo, gogoratzen naiz Lekunberri aldean uste dut izan zela, 84 urteko emakume batek hartu zuela lekukoa, aulki batean zijoan, gurpildun aulki batean, baina berak eskatu zigun mikroa, ez? Eta hori esaten zigun ez etzitzeko euskara bere lekuan utzi bartzela, oso polita izan zen momentura. Eta gero, olako asko daude, baina Nafarroan, beste ez dakit non, mendate bat zen horrelako aldapa bat, korrikalari bakarra, just lainoa bota zitzaigun, eta momentu batean musika, ez dakit musika apurtu zen, edo kanta batetik bestera, igual segundu gehiegi zeudela, baina digo goratzen dut, hori gehiago izan zen sentsazio bat ikusi baino igual sentitu nuena, ez da? Entzutea korrikalari horren arnasa, zapatak, ez? Eta hori, momentu hori bai dakat buruan. Oso momentu intimoa izan daiteke. Eta horrelako, asko eta asko. Horrelako asko. Imaginatu izu hori dana, telefono mobilik gabe eta ordenagailu gabe. Kuriosidades esango dizu, jakin dezazun, zu gaztea zara. Prentsako jendeak
argazkiak ateratzen zituen, baina orduan ez zegoen argazki digitalik. Da, eramaten genuen kotxe batzutan, 2 kotxetan, eramaten genuen laborategi bat, likidoak eta hori, eta edozein tabernan itxi egin kuarto oskuruan, ilunpean sartu komuna, eta antxe egiten ziren argazkiak, rebelatu, eta gero kotxe batzuk eramaten zituzten, prentza lekuetara, korreora, deiara, eta hori gabero egiten zuten, amaitzen zanean arratzaldeko 7:00 edolan, prentsakoak usten zuten korrika, egiten zuten reportaia eta kotxe zeraman. Bai, kristun azir barkatu. Esan behar nuena zen hori, lehen korrika lehen artisau lana zela. Eta gaur egun teknologia berriek asko erraztu digute hori guztia egitea. Nik gogoan daukat hori guztia ez egoenean, atera bar genuela errepidera, kilometroak zenbatu, kuenta kilometro zen begitzen joan, markatzen taulatxo batean, eta gero netorri, eta ikusi zenbat kilometro ziren. Gaur egun ordenagailu baten aurrean jasartzen zara, zabaltzen duzu dagokion aplikazioa, eta egin alduzu ibilbide guztia mugitu gabe lekutik, ez? Gero bai, esaten duzu, badazpadan neurtu dezagun zatitxo hauek, baina ez daukazer ikusirik kurtzak eta hauek egiten zuten sasoikoa eta gaur egun egiten duguna. Bueno, hori aipatzen duzula, noizbait korrikak hartu du bide okerra eta ibilbidea aldatu da, martxan? Bide okerra ez. Desbideratu, bai. Lehenengo kilometroa. Lehen korrikan jarri zen kilometro 0, inoiz ez da egin gehiago hori. Oñatitik atera zen, eta egin zuten, erdibana egin nahi zuten, nahi genuen egitea Zatrustegi eta Eli Galdoz, orduan Oñatiko alkatea da, Zatrustegi Euskaltzaindiko idazkaria. Eta, enaiz gogoratzen nola hasi zen, uste Zatrustegi hasi zela, bai, hartu zuen katxarroa, atera zen, baina bala bate moduan, okerreko kaletik. Eta han joan zen jende pila bat bere bila eramateko, klaro, handik kale batzutara zegoen Eli Galdoz itxaroten, baina igual esan ailegatzen. Horrez edo, bai, bidea galdu duela behin, lehenengo korrika. Bale, nik hori anekdota hori ez nekien. Bestela, desbideratu bidetik bai, ze askotan hori, ez da pasatzen kale honetatik eta nire amamak ikusi nahi du, eta desbideratu, eta olakoak asko, eta oraindik ere gertatzen dira. Gero eta gitxiago, ze telebistak ere pisu handi hartu dunez horretan, eta askotan 24 ordu daudenez, zuk ni etxean egonda ikusi aldut, non dago lekukoa, ze furgoneta jarraitzen dut telekamararekin, baina lekukoa beste kaletik doa, ez? Orduan, gaur egun gero eta gitxago gertatzen den hori olako kontuak, baina, desbideraketak eta olakoak egon dira, eta seguruenik egongo dira. Korrikarek duen gauza bat ere bada, kakotzen artean oso pirata dela, ez? Azkenean, jendeak lekuko hartzen du, berotzen da, eta leku batetik eraman barik, beste batetik eramaten dizu, eta, gero bideratu behar duzu, punto. Bueno, Euskaltzaindiakoak ez badira, bideratu daiteke. Maite, nola eragiten dio korrikak ikaslei ere? Ez dakite zuek nola nabaritzen duzuen korrikaren eragina zuen ikasleen artean? Bueno, irakasle, gu saiatzen garena da, ikasleak beroketa lana egiten nola baitez, prestatzen etorriko denari ilusioz hartzeko. Etorriko dena ilusioz hartzeko. Eta horretarako, klasean propio prestatutako aurkezpena, abestia, bideoklipa ikusten duzu, baina egia esan korrikak ez du azalpen, zorionez, ez du azalpen gehiagiri behar. Eta askotan, klasean egiten duzun hori guztia, orkesteko baino, balio du, lehen Angelak esan duen moduan, bakoitzak korrikarekin dituen bizipenak eta kontatzeko. Eta hori azten dira gogoratzen du, txikian nintzenean, ez dakizen korrika txiki auta beste da behin, ez dakizen mendate igotzen, eta orduan, ez dakit. Askotan ez du korrikan mundu guztiak ezagutzen du, zorionez, gaur egun eta, bero bestetik ere korrika kulturala prestatzen dugunean, saiatzen gara
ikaslei zuzendutako gauzak egiten, haiek erakartzeko, bere interesa, eta hori, eta esan dudan moduan, berok eta lan hori egiteko, eta prestatzeko, etorriko dena, ilusioz eta hartzeko, bai? Asier, eta, ipatu du Urtzak, ez? Korrika gozea dagoela, hori izan da, edizio bat nolabait atzeratu behar izan delako. Zer nolako eragina edo kalte sortu dio atzerapen horrek AEK-ari, eta ez dakit, agian korrikari ez dio inolako kalterik egin, baina AEK-aren kasuan adien ezin dugu gauza bera zen. Nik gogoratzen dut, erabakia hartu genuen 2008ko irailaren 25ean, 26ean. Eta uste dut, AEK osoan hartu genuen erabakirik traumatikoena izan zala. Inork ez zuen nahi korrika atzeratzea, baina ez genuen ikusten aukerarik korrika egiteko. Momentu horretan, ez? Eta erabaki genuen korrika atzeratzea, eta nik uste dut erabakia zuzena izan zala, baina izan zen asko kostatu zitzaigun erabaki bat. Nik uste dut beste erabaki batzuk gehiago eragin, igual pertsonal mailan gehiago eragin digutenak eta asko zerrazago hartu ditugula, korrika atzeratzearena baino. Eta eragin du. Azkenean pentsatu behar duguna da, erakunde handia garela, eta erakunde honek, lehen aipatu du Urtzak, bere sasoian eta bere astapenetan dirurik ez egoela, baina orduan ere aurrera egin zuen. Aurtengo ikasturtean, edo aurreko ikasturtean, korrikarik ezen egon, eta, ez dutu dugu apur bat gerria, eta erakunde bat dinamikoa den erakundea garenez, eta erabakiak hartzen ditugunez batzarretan, eta batzarrak erabakitzen duenez, erakundaren norabidea, izan da, kostatu zen hartzea erabaki hori, dirutan ere eragintxo bat eduki du, baina bagoaz 22. korrika egitera, eta bagoaz aurreko korrika guztia gainditzera, eta ilusio eta gogorrekin pentsatzen dut aurten, sustapen helburua beteko dugula bai ala bai, eta helburu ekonomikoa, segurenik ere, ondo finkatuko dugula, eta ondo finduko dugula, eta beteko dugula, bai ala bai, bai. Eta berez pandemiak zenolako, pandemiak suposatu du pasamortu txiki bat, ez? Euskaltegietan, ez dakit nola edo zein adierazle egon dira basamortu horretan. Nik uste dut pasamortua izan dela danontzako, euskararentzako bereziki izan dela, oroar, segatik dinotan hau, euskara kaletatik eta plazatatik desagertu zalako etxean sartu ginen sasoi horretan. Etxean sartu ginen, eta jende askok hilabete horietan euskararekin zuen harreman guztia galdu egin zuen, ez egoen ez berlagunik, jendea ikastetxetara zijoanean euskararekin harreman txiki bat izango zuen, baina gero guraso erdaldunak izanik eta etxean esan ez ere egongo, beraz, euskara ere zaurgarri izan da pandemia honetan, eta euskarak ere bizi izan du pandemia zuzenean. Guk ere hori nabaritu genuen, matrikulazio kanpaina abiatutakoan, hor uste tokarrez banago eta memoria zari nahi zen, ikustu dute ikasleoaren 8% edo galdu genuela 2020-2021 ikasturtean, baina aurten errekuperatu dugu horren erdia, orduan 4% edo errekuperatu dugu. Ikusten da, gauzak normaltasunera badoaz joera hori manten daitekela eta normaliza daitekela hori guztia barriro be, baina euskarak eta hizkuntz gutxituek asko sufritu dute pandemia honetan. Eta itzuliko gara Urtzarekin, Urtza hasieran, esan zizueten, burutik jota zutetela por bat, olako ekimen bat antolatzeagatik, baina eromen hori gauza normala bilakatu da, osarrunta. Nola ikusi duzu, edo nola ikusi duzuzuk korrikaren bilakaera? Nolabait gainditu ditu, zuk aurre ikusitako helburu eta ez dakit, txikimendu, sentimendu horiek guztiak edo nola ikusi duzu? Hombre, jakina gainditu dituela eta asko gaitik. Korrika gertatu dan gauza bat, korrika zehar izan da, korrika izan zen
AEK-aren instrumento bat, AEK-arena zen, eta pasatu da herriarena izatera. Naiz eta AEK antolatzen duen, AEK bultzatzeko da, nahi duzun guztia, baina korrikaia herriarena da, ez da antolatzaileena, eta barberaz, bai gainditu ditu alde guztietatik. Handiagoa da, nik lehen esan dudalez gero eta gazteagoa da, beraz, niretza bai gainditu ditu. Kuriosoa dela, urtzak esan du gero eta gazteagoa dela, gero eta urte gehiago betetzen ditu eta gero eta gazteagoa da, ez? Horrek esan nahi du, badala ekimen bat bizirik dagoena eta urtzak esan duena, AEK antolatzen du, baina herriaren esku jartzen du, eta gu guztiona da, korrika. Angela, lehen aipatu dugu, aipatu ditu zapur bat bizipenak, hor furgoneta gainean, eta aipatu dugu lehen, esan dut, nolabait furgoneta horretara igotzen den jendeak gero nahi duela itzuli, eta zure kasuan, zenolako sentsazio utzi dizu esperientzia horrek? Berriro goko zinateke, edo agian emozionalki oso gogorra da ere, hainbeste gora eta gora egitea zirrararekin eta bat. Lehen komentatu dugu, ez da, zaio hasi baino lehen, furgonetara joaten dena normalean joaten denak errepikatu nahi du. Bai, bada gauza bat, momentuan ni heldu nintzen oso nekatuta. Zan nahi dut, lehenengo bi gauetan ez nuen lo egin, baina gero hori guztia hasten zaizu. Egun, nire goera ez litzateke igual egokiena joateko, 10 egun asko da etxetik kanpo, baina bai, nik uste dut jende guztiari nire antzera gertatzen zaiola. Bai. Eta esan dakoa, zera, esaldi batean edo hitz gutxietan laburbildu beharko bazenu 10 egun hoiek, nola laburtuko zenituzke? Esaldi batean ez dakit, baina, 10 egun magiko izan ziren, ez? Oso gutxitan izaten dugu bizitzan aukera, 10 egunetan buru belarri gauza batean zentratuta egoteko eta zure buruko beste burua uste guztiak, ez, azten dituzu ala beharrez. Erantzun behar da, gero oso giro polita egoten da furgonetan, eta nik uste dut magia horretan datzala, ez? Eta horregatik korrika freskoa da, eta barruan doan jendeak ere asko aportatzen duela horretan. Eta korrika dugu bate joka. Ez dakit martxoaren 31-arako jadanik erabaki duzuen zer egingo duzuen, edo planen bat daukazuen. Lehen kilometroa ikustera joan, edo egitera, edo ibiltzera, baina Amurrion izango naiz, hori ziur. Hori da plana, Amurrion egotea eta albada zerbaiten lagundu, eta bestela, han egin kilometro egin. Baita ziurrenik daukazun planin oso zorrotza, jarrita, ez? Ze esango dizuet, badut plana egun horretarako, badauka, bai. Ez dakit, Amurrion izango da, Amurriotik aterako da korrika, guretzat egun historiko izango da, berriro errepikatuko ez dena, behintzat egituko gara aprobetxatzen eta gozatzen eta disfrutatzen ahalik eta gehien. Ez azteko iniz, hori da espero. Hori da nire plana. Egun historiko izango da, baina apur bat histerikoa ere, ez? Azaldu apur bat ordutegia jendeak jakin dezan. Hasieran aipatu dut, badera, sentimendu kontra jarriak askotan, ez? Parkatu? Apur bat ordutegia azalduz, jendeak nolabait ikusteko, edo irikatzeko, korrikaren atzean dagoela sekulako lana.
Nola ordutegia? Ea zein ordutan hasiko zareten dana prestatzen? Prestatzen goizean goiz, egun osoko egitaragua daukago prestatuta, segunean zehar, musika, ekintza nobila, eta gero, korrika bera, arratsaldeko lauretan hasiko zaio, emango zaio hasiera ekitaldiari, eta, abiatu, lauterdietan abiatuko da, eta marrutik aterako da. Baina egun osoan zehar egongo da, zeo zer, eta gero, laudiorako bide hartuko du, beraz, badakigu, bikoitza, Amurriotik, Laudio. Orduan itxordu bikoitza. Angela, zure kasuan, aurten beste martxa batekin, beste ardura batzuekin, zein izango da zure plana? Bai, aurten lasaiago, egia estan lanean hasi gara institutuan nabil, eta hasi gara pixkate antolatzen egun horretarako, tailer batzuk, txosna bat, egunean zehar, ekintza sume batzuk, eta gero asmoa da korrikara joatea jakina lehenengo kilometrorako, hor plazan egotea, eta alba da, Laudiora, joango da ikusten. Nien naiz joango. Broma da, ez. Nian egongo naiz. Dakidan gauza bakarra da, lauretatik lauterritara non egongo naizen, ez dakit besterik. Orduan, Amurrion egongo naiz, goizetik edo segurenik ara horbilduko naiz, lagunduko dieta aldudanean, eta gero tokatzen den egun horretan. Imaginatzen dut komunikabideak eta izango direla, ITBek zuzenen emango du korrikaren hasiera, eta lauretatik lauterritara korrikari hasiera emango diogu, eta behin hori pasata, eskapatu da, badoa, Donostiarako bidean jarriko da, eta gero saiatuko gara beste modu baten disfrutatzen Laudion. Eta zera, Amurrioren ostean pentsatu duzue kilometro, Amurrio edo Laudio edo kilometro hien ostean pentsatu duzue beste lekuren batean batzea korrikara edo izango duzue sekulako beteka da urten? Hombre, niri beti gustatzen zait azken egunean egotea. Gainera, antolatzaileak, hori lehen esan dudalez, Aitona Zarra nazanez, inbitatzen daute urtero azkenean egiten duzuen brindizera, egongo naz, brindizerako, eta bitartean, nik lortzen badu, itxuraz aurten txarto dabil arazoa, kilometro, nik egiten dugu kilometro bat, nik, igual, nirekin hasi zena korrika sortzailetariko bat eta aekan bultzatzaile handi bat eta aekako arduradun bat izan zen Joseba Campo. Joseba Campo eta nik batera utzi genuen aeka, beste gauza batzuk egiteko, baina urdutik aurrera ere urtero erosten genuen kilometro bat. Joseba hil zen, minbiziaz, bere emaztea Lourdes ere aekako irakaslea izan da urte askotan behil zen batera, eta gu jarraitu izan dugu bere seme alabak eta nire alabekin jarraitu izan dugu kilometro hori egiten. Joseba eta nik genuen orduan zen, guk ez urten da geunden, eta ordura arte korrikako arduradunak izan ginen, eta orduan kanpoan geunden, hartzen genuen beti gabaz eta hortik, karreteran baten. Horrela jarraitu izan dugu orain arte, eta orain bilatu behar dut, berri karretera ilun bat aurkitzen dudan, kilometroa egiteko, Josebaren seme alabak, nire alabak, eta bildu diren guztiak, beraien baten eskalaguna, bestearena, eta horre egiten dugu familia txiki horren kilometroa. Maite, indarrak izango dituzu? Bai, zeo zer gelditu da, fijo. Adinen aurrera goaz, baina nik uste dut azken kilometro egiteko ere indarrak egongo direla, ez? Lehenengo eta azkenaz da, plantxarra. Bai, ni ere azkenengo kilometrora joango gara, segurunik, eta tartean seguro bilatuko dugula ibilbidearen zehar zeo zer ez dakit Gasteizen edo hor gabiltza kuadrian pixkate begiratzen antolatzeko guna umeekin joan alizateko gunean zehar zein den egokiena. Baina, aukera asko dago, egun asko dira.
Nik uste dut korrikak ematen duen gauzatako bat horixe dela, ez? Bueno, Amurrien hasiko da, Donostian amaituko da, eta tartean harrapatu alduzu nahi duzun lekuan. Bai, gogoa eta aukera baduzu aukera joateko Nafarrora, baduzu aukera joateko iparraldera, Gipuzkoara bezperan, Bizkaitik pasatzen danean, orduan. Korrikaz denez gelditzen, bueno, bada begiratze erlojoa eta esan, gaur non dago, hementxe, badauka gaztia heltzeko, eta bagoaz, bai? Nik ez dakit, non egongo naizen, Amurrion eta Donostian, fijo, baina aurrekoan ere, Garesen eta Gasteizen egon behar nuen, eta azkenean Garesetik atera ostean, amaitu nuen herriberan, ez dakizen kilometro eginez, orduan, pues aurten etorriko da plana horrela, Amurrio eta gero Laudio, fijo, eta hortik aurrera, pues, errepidean topatuko dugu. Bueno, azkenengo galdera, behingoz, aterako gara eskualetik. Eskualetik kanpo zein izan da zuen kilometro bereziena urte hauetan guztietan? Hombre, niretzat lehen korrikako kilometro zeroa hasi zenean. Ordan kanpaina bat egin zen, geroz dana egin, kanpaina bat, kanpaiak jotzea, Eleizetako kanpaiak, da Eleiza gehienetan kanpaia jo ziren. Oñatin, gabeko 12etan hasi zen korrika, kanpaiak joten hasi izan ziren, kanpai soinu entzu zen, eta edurra egiten hasi zen. Momentu hartan. Eta orduan, niretzat hori izan da beti nire kilometrorik unkigarriena. Bueno, nik hasieran aipatu dut, niretzat orain arte bereziena, hasierrekin batera egin genuen azken kilometro hori, ezta? Korrika bukaeran egin genuen azken kilometroa. Baina hori baino gehiago, nire gogoan dut zera amatxo bendatea altube igotzen izugarrizko lurtea eta ez dakit hori badokat grabatuta buruan, ez? Eta, bueno, laukatu hor errepidean aurrera eta, bueno, oso asko izan dira, ez? Hori igual bereziena, baina, bueno, baina gehiago torreko litzaidak burura pentsatuzkero. Angela, zu kilometro pilo dituzu. Bai, hori ari nintzen pentsatzen. Bai, bueno, lehen kontatu dut, ez? Kilometro asko izan zirela, ni joan nintzenean, kilometro asko izan ziren bereziak, baina, bueno, igual, gogoan daukat beste bat, ni hasi nintzenean aekan, okerrez banago, lehenengo eskolak zorrotzan hasi nintzen, eta hor beste batekin, inigorekin, ibili ginen antolatzen, bi ginen bakarrik, eta hor hasi nintzen ni konturatzen ze nolako dimentsioa, zeukan honek usteak. Eta gogoratzen naiz, amaitu zela Donostian, eta orain dela, ez dakit, hori da, bai. Urte asko, 17. Eta azkenengo kilometroa oso polita izan zen. Elkarrekin egin genuen zorrotzako ikaslekin, ikasle gutxi, baina, bueno, joan ginen autobusa, nik uste dut biadanak ikasleak zirela, ikasleen zenideak lagunak, eta, bueno, hori ere oso polita izan zen. Nik igual biditut, eta bat da, Maitek aipatzen duena. Hori izan zen 15. korrikan altubeen gora, korrika hasi bezain pronto Karrantzan euria hasi zuen, eta korrika egon zen 11 egunez euritan. Euria, elurra dena egin zuen. Iruñako amaiera eguna suspenditu bari izan zen erabat. Eta Maitek aipatu den kilometro hori altubekoa, oso berez izan zen, elurretan ari zuen. Jendeak bazeuzkan bidoiak, metalezko bidoiak eta barruan sua egina zegoen epeltzeko edo berotzeko. Eta hori izan zen, nitzat kilometro bat esan honu, hau horrela bada, honik ez du atzera bueltarik inolaz ere. Eta gero niretzat beste bat izan zen, 16. korrika amaitu zenean, Pirritzekin batera egin nituen azken metroak, eta gero aekaren mezua Ama Virgin Zuriaren balkonadatik irakurtzea eta ikustea zelan zegoen plaza, esatu zupo, horrek ez dauka, hori izan daiteke dirutan ez ezertan ordaindu, hori bada norberarentzat bada itzel. Bueno, gogorapen politak, espero du aurtengo korrikak ere oroimen oso unkigarriak gutxiko dituela, eta Aiaraldean izango dugu aukera gainera jasotzeko, guk ere
korrika hitza entzuten dugunean posa eta beldurra sentitzen dugu, ze bueno, jarraipena oso pozik egiten dugu, baina bakizuenez beti orduak ez dira egokienak, eta baina esan bezala oso pozik egiten dugu lan hori, gero jendeak erantzuten duelako eta norberak bilatzen duelako bere kilometroa eta pozik gordetzen duelako argazki hori. Orduan martxoaren 31an egongo gara eskualdean zera jarraipen osoa egiten, goizean ere egongo gara Amurrion zuzeneko bat egiten. Orduan egun horretan zuekin elkartzea espero dugu zuek bezala disfrutatzea, eta eskertzen dizuegu gaur onaino etortzea, zuen bizipenak partekatzea gurekin, eta azkeneko mezu bat zabaldu nahi baduzue, beti dagoela aukera. Nik beste barik, 31an Amurrion zita bat dugula, eta 10ean Donostian beste bat, 2 egun hori gorde egutegian, eta gero tartean, aterako dira gauzak. Bueno, hemen daukagu gonbidapen oso zuzena, eta, mil esker zuen laguntzagatik, eta ziurenik, esan bezala, martxoaren 31an ikusiko dugu elkar, eta nahi duenak, aiaraldea.eus jarritu dezake korrikaren ibilbide osoa hemen aiaraldean. Mil esker berriro. Eskerrik asko zuei. Venga,